Sagasarrin, txindokin eta larunen. Baita Gorbeiaren egalean, Hernion edo izen ere. Euskaltelekin estaldurarik zabalena duzu hemen eta hemendik kanpo. Eta orain beste linea bat ere izango duzu doan giga mugagabeekin Euskaltelera aldatzeagatik bakarrik. Hausnarketa kolektibo bat Euskal Herriaren egoera feminismotik irakurtzeko. Eraldaketa garai hauetan horixe eskaini nahi du Talaia Feministak urtero txosten bat osatuz. 2022ko abenduan egitasmoa jende horren aurkeztu ondoren, gaur aurkeztu dute lehen dokumentua behin-behinekoa. Andoainen, Martin Ugalde Kulturparkean hainbat partaidek egindako agerraldi batean. Basuordearen populazioa asko handitu da azken hamarkadotan. Egiza da erakunde publikoek gain populazioari aurre egiteko ontzat ematen duten irtenbide nagusia eta erakunde eta eragile askorentzat aldiz ez da nahikoa. Arnaldo Otegik aberri egunean martxoaren 31an Iruñean manifestatzera deitu ditu Euskal Herritarrak gertaera jakinetatik, mugimendu taktikoetatik, bozketa zehatzetatik eta hauteskundeekin zerikusia duen garai politikoetatik haratago Euskal Herriak bere izaera nazionala erreklamatzen jarraitzen duelako. Euskal Herria banatutako herria da oraindik ere, aitortzarik gabea Otegiren hitzetan eta haren eskubide nazionalak ez dituzte errespetatzen. Euskal Herriaren izaera nazionala errespetatu behar dela helarazi du Koalizio Abertzaleko koordinatzaile nagusiak eta erantsi bizitza politiko eta instituzionalaren izaerari eragingo dion eztabaida egitea oso garrantzitsua dela. Gabon deizuela, Nafarroan tortura kasuen kopurua nabarmena izan da Zabaltzaren arabera. Exámenes de la Comisión y las posteriores resoluciones administrativas de reconocimiento de víctimas de motivación política crean en nuestra comunidad un novedoso espacio de reconocimiento institucional, superador de un periodo histórico de negacionismo de vulneraciones manifiestas de normas internacionales de derechos humanos. Espainiako politikagintzan amnistia legea ez dute onartu Junts per Kataluniaren ezezko botoengatik. Aturar la repressió a mitges no és aturar-la. Junts no pot participar en deixar a tot l'independentisme català exposat a les arbitrarietats de la cúpula judicial polititzada espanyola. Aquest text és un bon punt de partida i ho seria encara més en una democràcia plena on no hi hagués ingerències. Però vostès saben que aquesta llei té forats. Esango nuke kezkagarria dela. Azken batean, Espainiako gobernuak bere gobernagarritasunari eutsi egin ahal izateko Kataluniarekin konpondu beharreko edo Katalunia ordezkatzen duten alderdi batzuekin konpondu beharreko gaia izan den amnistia legea asmoarena hizketagai izan da eta horretan adostasunik ez baldin bada lortu, kezkagarria da. Lege honen eta legealdi honen etzai amorratuei ezin diegulako denborarik ez da aukerarik eman. Es absolutamente incomprensible que Junts haya votado en contra de una ley que ha pactado, de la que ha votado 4 veces a favor en la tramitación parlamentaria y que haya votado no de la mano del Partido Popular y de Vox, precisamente los que quieren encarcelarles y los que quieren ilegalitzarles. Era una llei que tenia el suport necessari per ser aprovada. Era una llei que garantia que centenars de persones quedessin alliberades de qualsevol persecució. Ezin aipatu gabe utzi euskarazko komunikabidetan data garrantzitsua izan zela atzo. Gara egunkariak 25 urte bete zituen. Ez gara soilik izan zenaren islada, baizik gero helduko denaren zirrara. Egin genuen
egin itxi zuten, eta horrekin nahikoa ez, eta gu ere hor eduki nahi gituzten. 25 urte hauetatik, 16 pasa ditugu ordainketa etenduran eta kontrol judizialarekin, eta beste 3 eginen zor bidegabe hori ordaintzen. Prest gaude kontuak emateko. Benetan sinisten dugulako, sektore honetan inbertitzen den euro bakoitza, herri honen mesedetan izango dela. Alegia, eskatzen dugu, baina konpromisoak hartzeko prest gaude. Norbaitek euskalduna edo euskal herritarra dela esaten jarraitzen duen bitartean, gurea bezalako komunikabideen beharra egongo da. Gurea bezalako enpresak dituen herrialde bat beti izango da herrialde hobea. Uste dut zorionekoak garela, oso ikuspegi ezberdinak eskaintzen dituzten komunikabideak ditugulako, eta horrek aukera ematen digulako ikuspegi zabalak edukitzeko. Euskal Herritik, herri honen eraikuntzatik eta herri honen askatasunerako kazetaritza egitea, herri hau eraikitzeko modu bat da. Nire ustez gara bezalako proiektu bat ezinbestekoa da, langile ikuspegitek borroka sindikal eta sozialei ematen dion auspoagatik. Eguzkiak itzali ditu gainerako argia, xorien kantak entzun ditut arian. Gabon guztioi, iritsi zaigu gaueko albistegiari heltzeko ordua, iaz ireki zen epea segurtasun indarren eta eskuin muturreko taldeen indarkeria jasan dutenek erreparaziorako eskaera egin zezaten. Prozedura konplexua da eta lehen ebazpenak udaberri hasierarako espero dira martxoaren amaierarako edo apirilerako. Hala baieztatu du Martin Zabalza biktima horien erreparaziorako batzordeko buruak Nafarroako Parlamentuko batzordean egindako agerraldian. Nafarroako funtzionario publikoen torturen eta tratu txarren biktimak aitortzeko batzordeak 51 eskaera jaso ditu bere lehen urtean. 10 hildako, 13 tortura kasu eta poliziaren indarkeriaren ondorio psikologiko eta fisikoak jasandako 18 kasu. Lehen ebazpenak udaberri hasieran iritsiko dira. 1950etik gaur egun arte, Nafarroan funtzionario publikoek eta eskuin muturreko taldeek tortura erabiltzea ez zen sistematikoa izan, baina abusu garrantzitsuak gertatu zirela egiaztatu du Martin Zabalzak, biktima horien erreparaziorako batzordeko buruak. Los dictámenes de la comisión y las posteriores resoluciones administrativas de reconocimiento de víctimas de motivación política crean en nuestra comunidad un novedoso espacio de reconocimiento institucional, superador de un periodo histórico de negacionismo de vulneraciones manifiestas de normas internacionales de derechos humanos. Iaz ireki zen epea, segurtasun indarren eta eskuin muturreko taldeen indarkeria jasan dutenek erreparaziorako eskaera egin dezaten. Prozedura konplexua da eta lehen ebazpenak martxoaren amaierarako edo apirilerako espero dira. Lehen eskari horretan 13 tortura kasu daude. Konfidentzialtasuna gorde da eta ez dira izenak ezagutu. Zabalzaren ustez, ikusezin izan diren biktima horientzat garai berri bat ireki da. Izen gehiago aurkezteko epea irekirik dago 3 urtez. Kasu bakoitza lehenik tramitea onartu behar du eta ondoren urrats batzuk jarraitu behar ditu. Kasu bakoitza aztertzen da, biktima edo haren senidea elkarrizketatzen dira eta amaieran proposamen bat luzatzen zaio batzordeari. Erreparaziorako prozedura administratiboa izan arren, zauriak sendatzea bilatzen dute ere. Nafarroan indarkeria matxistaren inguruan badugu berririk. Espainiak indarkeria matxistaren aurka ematen dituen diruek ez dute islarik Nafarroan. Lilak elkarteak salatu du urtean 1,5 milioi euro dagozkiola Nafarroari, genero indarkeriaren aurkako ituna sinatu zuenetik, baina funts gehigarri horiek ez direla iritsi Nafarroako Berdintasun Institutura. 2017an genero indarkeriaren aurkako ituna onartu zuen Espainiako gobernuak, eta handik 2 hilabetera, arekin bat egin zuen Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak. Ordutik, Espainiak diru funts gehigarriak ematen dizkie ituna sinatu zuten erkidegoei, indarkeria matxistaren aurkako neurriak finantzatzeko.
Nafarroko gobernuari, esate baterako, 1,5 milioi euro dagozkio urtean. Javier Remirez lehendakari ordeak 2020 urtean azaldu zuenez. Lilak eta Inparto de Genero elkarteek salatu dute, ordea, diru horrek ez duela islarik Nafarroako Berdintasun Institutuaren aurrekontuetan. Espainiako ituna lorpen handia izan da indarkeria matxistaren aurkako borrokan, eta horregatik gardentasuna eskatu du diru hori inbertitzeko garaian. Funts horiek gehigarriak dira, hau da, erkidegoek urtero inbertitzen dutenari gehitu beharrekoak. 2022 urtean, nabarmen igo zen Nafarroako gobernuak berdintasun politika publikoetan eta indarkeria matxistaren aurkako neurrietan inbertitutako dirua. Elkarteak dioenez, uste dute igoera horrek ez duela zerikusirik Espainiako itunarekin, baizik eta Nafarroako parlamentuan adostutako neurriekin eta talde feministen eraginarekin. Elkartearen eskakizunen artean dago, itunean jasota dauden funtsak urtean hitzekoak izatea, eta ez soilik urtebetekoak. Era horretan, proiektu luzeagoak finantzatuko ahalko lirateke eta langileen kontratuak egonkortu. Lehen txostena aurkeztu dut Alaia feministak Euskal Herriaren egoera feminismotik irakurtzeko. Trantsizio feministaren bidean egoeraren azterketa orokor bat landu dute, besteak beste, alarma gorriak eta itsasargiak atzemateko. Nazio ikuspegitik eta baita ere ikuspegi feministatik, bi ikuspegi horiek uztartuak. Eta aldi berean, trantsizio feministaren bidean, baloratu nahi genuen Euskal Herria ze puntuan dagoen. Trantsizio feministaren ibilbide hortan ze puntuan dagoen. Euskara gaiei begira, Aroa plana onartu du Jaurlaritzak euskara indar berritzen jarraitzeko. Gobernu Kontseiluak datozen 10 urteetarako plan berria onartu du, Aroa euskara indar berritzeko eta euskaldunok ahalduntzeko marko estrategikoa. 2022an plangintzaren ebaluazioa egin eta ESEP berritzeko batzorde atal berezi bat jarri zen martxan euskararen aholku batzordaren baitan. Batzorde horrek 2 urtetan garatu du onartu den dokumentu berria. Kultura eta hizkuntza politika sailaren inguruko akordio bat, aurkeztu nahi dizuet orain, Aroa du izena eta euskararen garapenerako eta hizkuntza politiken garapenerako datozen 10 urteetarako markoa planteatzen du dokumentu honek. Lankidetza ereduari jarraikiz marko honek leku handia hartu du gobernantza ereduaren gainean egin den proposamenari dagokionez, alde batetik euskararen eremuko eragileei egiten zaie erreferentzia eta bestetik euskararen zahar lerrokotasunak hartu duen leku garrantzitsuari. Adostutako plangintza bada euskararen aholku batzordean eta gobernu osatzen duten alderdi politikoen artean adostutako plan bat da, egingarria eta eragingarria. Aurkezpenean Bingen Supiriak argi azpimarratu nahi izan ditu zeintzuk diren proiektuarekin lortu nahi diren helburuak. Aroa batez ere da elkarlanerako marko teoriko praktiko bat eta bere helburua da euskararen indarberritze prozesuak etenik gabe aurrera jarraitzea. Eta hori batez ere lortuko da baldin eta euskal hiztun aktibo gehiago baldin dauzkagu denboran aurrera joan da. Aurretik etorri diren planen jarraipen bada, egoera berri bati erantzun nahi dio eta egoera berri honek ditun baldintzak izango ditu kontuan eta horren arabera finkatu dira lehentasunak datozen urteetarako.
Elkartasuna da herrien arteko samurtasuna eta horren isla da Gernika Palestina herri ekimena. Gai aldatuz, Urdaibaiko Guggenheim Museoaren proiektuari buruz hausnartzeko 2 urteko aldiaren iragarpenak mezu kontrajarriak eragin ditu EAJak kudeatutako erakunde publikoetan baita alderdi barruan ere. Gaiaren inguruan hitz egiteko atzo gurean izan genuen Eider Gotxi Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kidea. Entzun. Urkullu irtetzen badezaten proiektu hau ez duela ezagutzen eta hurrengo egunean Arrizabalaga, Ortuzar, Itsaso Atutza, guzti hauek irtetzen badira lehendakaria zuzentzera, hau oso esanguratsua da. Azkenean hau alderdi batek erabakitako proiektu bat da. Ez da instituzio batek erabakitako proiektu bat. Instituzioen ordezkariak Urkulluk esan du zein den bere iritzia, eta gero hor entzun ditugu kontrako beste adierazpen guztiak, baina uste dut Urkulluk esandakoa oso argia izan dela. Erreflexiorako, hausnarketarako urte bi hartzen dituztela, proiektu hau bideragarria den edo ez hausnartzeko. Hori oso argia izan da. Eta gero horren ondotik entzun ditugun beste adierazpen guztiak kontrakoa esan dute. Proiektua bideragarria dela, proiektua bideragarri egiteko eman behar diren urratsak ematen jarraituko dutela, bueno, hildo horretan entzun ditugu beste deklarazio guztiak. Nire uste ez da paranoia da, ez dago arrazoia zegatik. Paisaje oso ederra da, polita eta naturala. 5 Guggenheim badago eta Bizkaian txikiagoa da eta 2, hori da bilbeinada bat. La razón es un poco porque aquella zona está muy deprimida desde el punto de vista económico y bueno, y yo creo que si lo hacen con cabeza no tienen por qué hacerlo mal, a pesar de que nosotros tenemos una casa allí en la zona de Urdaibai. Bueno, ni guztiz kontra nau, uste dut jarri diela oinarri eta interes batzuk, ez datozenak bat gure herritarren interes nahi eta beharrekin, eta orden guztiz kontra nau, eta espero dut etorkizun baten bertan bera geratzi plan. Martxoaren 31an aberri eguna ospatuko da eta EH Bildu aurten ere Iruñean hiriburu zaharrean izango da arazo nazionalari irtenbide bat eman behar zaiola aldarrikatzeko manifestazio baten bitartez.
Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeek oraindik datarik ez badute ere, zein iritzi dute herritarrek? Entzun. Bai. Bai, badakit, bai. Sí, bai. Batzuk, bai, PSOEkoa Andueza, PNV-koa aldatu dute, eta orain abizenen ez goratzen. Eta gero Bildun ere aldatu dute, esan daiteken eska bat? Ez, orduan ez goratzen. Eta besteak, ideiarik ez. Aurpegiak kokatzen ditut, baino izenak ez. Badakit badagoela Peio Txandiano, baino besterik ez. Bildu, bai, hori bai. Pues creo que uno es Andueza, otro es Pradales, y el de Bildu, que es el que ha cambiado ahora, que Ochandio. PP creo que es de Andrés, digo yo, será. Ez dakit, maiatza nola, pentsatzen dut. Igual europear botazioak baino lehen. Hauteskundeak? Ez dakit, maiatzan. Yo creo que serán allá para un poquito antes del verano, para junio, por ahí, más o menos. Bai, baina oraingoz ez dakit. Bai, alderdia oraindik ez dakit, baina badakit, ezkerrera. No soy muy amigo de los políticos, pero seguramente sí votaré, sí. Yo ando ahí un poco Bildu, un poquito, ¿cómo se llama PNV? No sé, ando ahí, Partido Nacional. Jasangarritasunarekin loturiko eredu ekonomiko eta soziala da ekonomia zirkularra. Bada honi helduta, Gipuzkoako Foru Aldundiko Iraunkortasun Departamentuak 2024ko urtarrilaren 31 eta otsailaren batean Naturklima Auditoriumean ekonomia zirkularraren 6. nazioarteko topaketa antolatu du. 300 lagun inguruk eman dute izena. Martxan da ekonomia zirkularrari buruzko nazioarteko topaketaren 6. edizioa Naturklima Fundazioan. Gipuzkoako Foru Aldundiaren ekimenez, etorkizun jasangarriagoa eraikitzeko irtenbideak bultzatzea da topaketa horien helburua. Euskal Herriko zein nazioarteko 50 hizlarik baino gehiago hartuko dute parte, eta hizpide izango dituzte besteak beste, bioekonomia eta lehengai kritikoen eskuragarritasuna. Ekonomia zirkularrak emakumeen ekintzailetzan duen eragina aztertzeko gune espezifiko bat ere antolatu dute. Jose Ignacio Asensio Gipuzkoako Foru Aldundiko jasangarritasun diputatuak azpimarratu duenez, Dubaiko klimaren goi bileran adostu dute erregai fosilak alde batera uzteko bideari ekitea. Eta horrek energia sistemen trantsizio ordenatua eta ekitatiboa behar du. Bere esanetan, trantsizio energetikoari aurre egiteko ezinbestekoa da ekonomia zirkularra, eta dio dagoeneko errealitatea dela hori Gipuzkoan. Etorkizuneko ekonomia zirkularra izango da, edo bestela ez dago ekonomiarik, eta guk lurralde industriala gara. Industriala gara, kalitatezko lanpostuak ditugu, eta hori bermatzeko ezinbestekoa da aurrera pausoak ematea ekonomia zirkularraren alorrean. Asensiok nabarmendu duenez, konponbide zehatzak behar dira une historiko honetan, eta Gipuzkoan martxan dauden ekimenak aurkeztuko dituzte topaketa horietan. Horietako bat da Gipuzkoan sustatzen ari diren baterien ekosistema zirkular berria. Baterian bilakaera izan behar duela bereziki gure mugikortasuna elektrifikatzeko, baina hori daukan bizi zikloa bukatu egiten da. Bizi zikloa bukatu ondoren zer egiten ditugu bateria horiekin. Nahi duguna da, bateria horiek berreskuratu, berrerabili, eta zertarako adibidez gure energia gordetzeko, ez? Honen bestez, ekonomia zirkularari buruzko gogoetak, ezagutzak eta esperientziak partekatzeko aukera izango da gaur eta bihar Naturklima Fundazioan. Langileen auziei begirak labistako langileek Jaurlaritzaren isilunea salatu dute. Jakinarazi dutenez ez dute informaziorik Guardianen eta lantegia erosi nahi duen Amineren arteko ustezko elkarrizketei buruz eta Guardiani gatazka luzatzea komeni zaiola uste dute.
Protestan segitzen dute Ipar Euskal Herriko laborariek eta ekintzak iragarri dituzte ondoko egunetarako. Orain, Espainiako Estatutuko laborari elkarteak protesta antolatzen ari dira otsailaren 6erako Ipar Euskal Herriko eta Europako laborariekin bat eginez. Europako beste herrialdetan eta Frantzian bezala, Nafarroan ere nekazariak eta beltzainak kaleraterako dira hurrengo astean. Mobilizazioak iragarri ditu UAGN sindikatuak egoera jasanezina delako. Felix Bariain, Nafarroako nekazari eta beltzainen batasuneko presidenteak esan du, enerekin eta ukanekin hitz egiten daudela nekazaritza politika bateratuaren ondorioz desagertzen ari den sektorea defendatzeko ekintza bateratuak egiteko. Etorkizuna jokoan dute nekazariek eta beltzainek, eta egoera muturrekoa dela diote. Elkarrizketarako prest agertu dira, naiz eta mobilizazioak ez dituzten baztertzen. Eredua eraldatu beharra dago, diseinu berri bat sortuz. Distribuzio handiei zerga esartzea galdegin behar da, eta jasotako dirua landa eremuan inbertitu. Elikagai katea izeneko legea betearaziz. Langileentzat babes neurriak eskatzen dituzte, bai ekonomikoak, bai arautegi aldetik. Ene sindikatua bere aldetik, gaur bere afiliatuekin bilduko da. Madrildik zein jarrera eta mezu iristen diren ezagutu nahi dute. Sindikatuaren ustez, motibo nagusiak dituzte mobilizazioak deitzeko. Hala nola, Europar Batasunari eskatu diote beste lurraldetatik ekartzen dituzten elikagaiei hemen esartzen zaizkien kalitate baldintza eta araudi bera ezartzea. Aste honetan, jakinen dugu mobilizazioen egutegia eta zein sindikatuk bat egiten duten mobilizazioetara. Gasteizko Tubisa hiri autobusetako langileek ez dute aurrera pausorik lortu langile eta zuzendaritzaren arteko azken bileran. Aurrera pausorik ez, Tubisako langile eta zuzendaritzaren artean egindako azkeneko bileran. Gasteizko hiri autobusetako plantillak otsailaren 10ean hasiko duen greba mugagabea bertan bera uzteko saiakera berri bat izan da bilera. Lan gatazkari irtenbidea emanez, baino langileen ordezkariek salatu dutenez, Gasteizko udalak ez du proposamen berririk egin. No ha habido ningún tipo de propuesta. Se nos ha pedido una aclaración sobre el punto del fichaje. Les hemos vuelto a explicar cuál es el problema, que no se nos contabiliza el tiempo total de nuestra jornada de trabajo. Y además les hemos puesto encima de la mesa una posible solución. En el resto de puntos, ellos se han remitido a la propuesta que ya ha sido rechazada por el 90% de la plantilla en Asamblea General. Langileek jada ezeztatutako neurriak baino ez dituztela proposatu salatu dute. Egiten dituzten aldarrikapenei buruzko berrikuntzarik egon ez dela azalduz. Eskakizun horien artean, autobus gehiago funtzionamenduan egotea, edota langileen lan osasuna bermatuko dituzten neurriak ez hartzea. Tubisako zuzendaritzak urrengo egunetan beste bilera bat egiteko gonbita zabaldu diela azaldu dute langileek, zeinetan proposamen berri bat jasoko duten. Momentuz, otsailaren 10ean hasteko deituta dagoen greba mugagabea mantentzen da. Langileek hori bai, puntu horretara ez ailegatzeko lanean jarraituko dutela azpimarratu dute. Espainia mailako politikan Juntzek atzera bota du amnistia legea Sánchez berriz negoziatzera behartuta. Miriam Noguerasek argudiatu du testuak hutsuneak dituela eta epaile prebarikatzaileek hori ezerezean utz dezaketela. Lege proposamena Kongresuko Justizia Batzordera itzuliko da eta hilabete inguruko epea edukiko dute zuzenketak egiteko. Nogueras y Camero Miriam. No. Noriega Gómez Javier. No. Núñez Fijó Alberto. No. Se devuelve a la Comisión de Justicia para que emita un dictamen de conformidad con el artículo 131 del reglamento. Aturar la repressió a mitges no és aturar-la. Junts no pot participar en deixar a tot l'independentisme català exposat a les arbitrarietats de la cúpula judicial polititzada espanyola. Aquest text és un bon punt de partida i ho seria encara més en una democràcia plena on no hi hagués ingerències. Però vostès saben que aquesta llei té forats. Esan nuke kezkagarria dela, azken batean
Espainiako gobernuak bere gobernagarritasunari eutsi egin ahal izateko Kataluniarekin konpondu beharreko edo Katalunia ordezkatzen duten alderdi batzuekin konpondu beharreko gaia izan den amnistia legea asmoarena hizketa gai izan da, eta horretan adostasunik ez baldin bada lortu, kezkagarria da. Lege honen eta legealdi honen etzai amorratuei ezin diegulako denborarik ez da aukerarik eman. Es absolutamente incomprensible que Junts haya votado en contra de una ley que ha pactado, de la que ha votado 4 veces a favor en la tramitación parlamentaria y que haya votado no de la mano del Partido Popular y de Vox, precisamente los que quieren encarcelarles y los que quieren ilegalitzar-les. Era una llei que tenia el suport necessari per ser aprovada. Era una llei que garantia que centenars de persones quedessin alliberades de qualsevol persecució. Ikusentzunezkoetan ez gatoz Paristik podcastak jaso du entzunezkoen argia saria. Euskaraz diharduten artisten eskubideen defentsan eginiko lanagatik eta alor horretan divulgazioan egindako ahaleginagatik jaso du saria podcastak. Ikusi. Ez gatoz Paristik podcastean egiten dugu lanartea Euskaren langile profesionalen elkartea da ekoizlea eta horre egiten duguna elkartearen helburua dena. Eta dela sektoreko artisten lan eta bizi baldintzen berri eman, eta gero lan eta bizi baldintza horietan eragin zuzena daukaten, hainbat gai, ez direnak igual oso zeak, adibidez, kultur ereduak, adimen artifiziala, hezkuntza legea, hori danak ze eragin duten beraien egunerokoan, ze horiek ere badute eragina beraien egunerokoan, darunda batetik. Hori, gero dago Arkaizkanok idatzitako nolabaiteko irratizatira bat, artista baten eguneroko goraberak, pilula batzuk, ibizi aizi izena duena, eta baita ere dago Zubimuxu bat, izeneko zera bat, atal bat, nun musikari batei, atal bakoitzeko bat, eskatu zaion egitea bere literatur ale gustoko bat musikatzeko. Eta, orduan dago sormena, dago gogoeta, dago kazetaritza informazioa, eta gero dago, pixka bat majarada. Hoi da gure bizitza, ez da? Gure bizitza, hori. Ondoen egiten dakiguna egiten saiatu behar, punto. Artista, ez? Euskaraz zain goxogarria den isa hori, baina batzuetan mespretsuzkoa ere izan daitekeen artista. Hori artista bihurtze bidean, ez? Ze ezberdina den batzuetan letra baten aldea. Irutzen zait hori dela pixka bat gure aldardia. Pixka bat edo pixka bat. Eixa horretatik artistaren alderako edo artearen langilearen alderako pauso hori. Ni barra egiten didate poesia asko hitz egiten dudalako, baina niretzat beti pentsatu izan dut kazetari bat eta poeta bat gauza bera direla. Izan ere, zer da kazetari bat, espada poeta bat oso epemuga estua duena bere lana entregatzeko. Behintzat kazetaria ona bada. Eta alderantziz, zer da poeta bat, ona bada, espada, epemugarik ez duen kazetari bat. Kulturara begira badugu bestelako berririk Irati Agirre Azkoenaga. Hemen da Hartzaro Festivalaren 28. edizioa. Ostegunean hasiko da otsailaren 2 eta otsailaren 13 arte luzatu. Ustaritzen egingo da eta urtero bezala egitarau aberats bat proposatu dute. Denak inauterien inguruko emanaldiak izango dira. Profesionalek eta amaterrek sortze dute festivala eta oholtzako zein kaleko emanaldiekin egina da edo osatua da. Ustaritzeko hainbat elkarteren laguntzarekin antolatu da eta festivalaren antolatzaile Maitena Arraietek adirazi duenez, eurentzat festivalak euskal kultura biziarazten du. Aurten gainera, herri soinu elkarteak sorkuntza berri bat proposatuko du, Ganisak izena izango duena. Lehen bazen, Eraitze auzoko Ganisen inauterietako tradizioa, eta orduan tradizio hori berreskuratu nahi dute. Izartzo dantza taldearekin elkarlanean aritu dira, eta 2 ikuskizun egingo dituzte, bat otsailaren 4, igande honetan beraz, igande goizean, eta bestea otsailaren
10:00 larun batean arratsaldeko 4:00. Hainbat kontzertu izango dira baita ere, nola ez? Hala nola, Handi Dualde eta Kanboko Harmonia, otsailaren 2, ostiralean. Beraz, otsailaren 3 Arraditz eta Siberotarrak, otsailaren 9 Tapia eta Leturia eta Sutik, eta otsailaren 10 Garikoitz Mendizabal eta Gorka Hermosa egongo dira. Egun berean, otsailaren 10 baita ere, Ahatik Dantza konpainiak ikuskizuna eskainiko du. Eta otsailaren 3 larun batean baita ere, esatea dago, Larrain Dantza ikastaro bat egongo dela bertaratzen direnentzako, eta Garikoitz Mendizabalek baita ere txistu masterclass bat emango duela. Sarrerak lehenagotik hartu daitezke herrisoinuren webgunean, herrisoinu.eus, eta jakina salgai egongo dira baita ere tokian bertan ikuskizun bakoitzaren aurretik. Eta euskarazko 3 film proiektatuko dituzte martxora bitartean, Iruñeko Kondestablen, 2 dokumental eta film luze bat. Hain zuzen ere, horixe da Iruñeko udalak eta Nafar Ateneoak urteko lehen 3 hilekorako Kondestable Zibiboxean prestatuten egitaraua. Hilean saio bat egitea aurre ikusi dute, eta joan den astean proiektatu zuten Fermin Muguruzaren Bidasoa 2018-2023. Baina datorren astean engute otsailekoa, eta otsailaren 7, arratsaldeko 7:30, Berta Gaztelumendik eta Rosa Zufiak zuzendutako Arnasa betean dokumentala eskainiko dute. Dokumental honetan, atzoko eta gaurko euskal emakume zinemagileak dira protagonistak. Eta 3 emakume urpekarik, itsaspeko bidaia batean, emakumek zuzendutako filmetan zehar gidatuko gaituzte. Haietan jorratutako gaiak, personaiak, begiradak, ametsak eta batez ere zinemari eta gizarteari egiten dioten ekarpena erakutsiko dizkigute emakumeek. Azkenik, martxoaren 12 Mirentzu Purroi zinemagile iruindarraren Denboraren Gibelean film luzearen proiekzioa egingo da. Pelikula honetan, Ikerre pertsonaiari eskola garaiko irudiak eta oroitzapenak pilatzen zaizkiola ikusiko dugu, eta bere haurtzaroko hainbat lagun erreskatatzen dituen pentsaera askeko andereño ausarta baita ere. Ikusiko dugu, Klararen bitartez, zelan berratzituen pentsamendu horiek, gerran garaitutakoen seme alaba mordoska baten bidearen zati bat, zelan alaitasunez, musikaz eta askatasunez bete zuen andereño ark. Atzera begirako bat da, azkenean, Iruñeko frankismo garaira, eta 7:30 aurrera proiektatuko da. Bestalde, Bilboko udalak hasiera emango dio ostiralean, otsailaren 2 hasi eta otsailaren 28 arte ospatuko den Deustualdeko Klaun jaialdiari. 3. edizioa du aurtengoa, Deustuko eta San Inazioko udaltegian antolatuko dira emanaldiak, eta sarrera doakoa izango da edukiera bete arte. Helburua, klauna, paiasoen artea, azken batean, adin guztietako pertsonei hurbiltzea da, ezta? Klauna ez dela soilik aurren kontua erakutsi nahi dute, eta era honetan, barreak modu konplexuagoan hurbildu nahi dizkiete bertaratzen direnei. Programak 8 proposamen izango ditu, eta hoietako 3 euskal konpainien euskutik datoz. Lehenengo adibidez, Ekain paiasoa, slapstick ikuskizuna erakutziko digu honek, ostiralean bertan, otsailaren 2, eta Ekain paiasoa, bueltan ikusiko du ikuskizun honetan, esan bezala, ikuskizun berri bat da, Euskal Herriko haur gazte eta helduak txunditzeko asmotan sortu duen. Jolasa, umorea eta zirkua guztiak uztartuko ditu Ekain paiasoak bere abilezien bitartez, eta publikoa liluratzen saiatuko da. Horrez gain, potxin-patxin baserrian, otsailaren 23an izango dugu ikusgai, eta Oiana Bartra, Ane Labaka eta Miren Artetxe bertsolariak ere ikusteko aukera izango dugu Klaun bertso saioa eskainiko duten horretan, otsailaren 28an izango da hori. Horrez gain, ez da bezala bestelako konpainiek izango dute tokia, eta Kataluniatik etorriko da Inda Pereda, konpainia Lubert Lanarekin. Otsailaren 9an Tentación Divina izango dugu, eta 14an Natación sin clown nizada, Granadatik datorren
taldea. Gainera, Kataluniak eta Italiak bat egingo dute Party Time izeneko bestelako ikuskizun batean, otsailaren amaieran hori, eta otsailaren 21 batean musikari bat protagonista izango duen lana ikusiko dugu. Jazza ekarriko du, eta ikusiko dugu azkenean zelan tematua dagoen, instrumentu asko jotzea tematua dagoen pertsonaia horrekin batera barreal garak egiteko aukera izango dugun. Esan bezala, Deustun eta San Inazion klaun jaialdia. Eta amaitzeko oraina kontakizun erresistentziak jardunaldiei buruz arituko gara, joan den urtean zenbat gara elkarteak eta bira kulturguneak oraina kontakizun solasaldiak antolatu zituzten, kafe antzokian eta biran eta ikasturte honetan, atzera ere ibili nahi dute bide horretan eta urtengoan, esan bezala, erresistentzia hitzaren inguruan antolatu dituzte jardunaldiak. Bi adiera ditu azkenean erresistentzia hitzak, ez da alde batetik, negatiboagoa dena, oztopoa, traba, zailtasuna, baina beste alde batetik erresistentziare da irautea, bizitzea, aurrera egitea, eta beraz, adera positibo hori ere badu. Euskal sortzaileek, Minaka, Euskal sortzaileak Minaka gonbidatu dituzte, eta ikuspuntu desberdinetatik garatuko dute resistentzia kontzeptu honen ingurukoa garatuko dituzte. Datorren asteartean, otsailaren 6an izango ditugu solaskide Angel Lertzundi eta Danele Sarri Ugarte, moderatzaile Ana Galarraga izango da, kafe antzokian, itzordua arratsaldeko 7:30 erresistentzia jardunaldi hauen baitan esan bezala. Urrengoa otsailaren 20an izango da, Anari eta Inigo Astitz izango dira bertan solaskide, eta Julen Azpitarte egongo da moderatzaile lanak egiten, eta azkena martxoaren 5ean egingo da. Ini Etxezarreta eta Aner Peritzekin, June Fernandez moderatzaile delarik. Hau baita ere arratsaldeko 7:30. Euskal Herrian mendeetan zehar kontsumitu den produktua da sagardoa. Gainera, sagardo zaletasunak gorantz doa gaur egun. Geroz eta jende gehiago doa sagardotegietarak, edota otordu ederretan sagardoa edaten da giro atseginean lagunekin edo familian. Bada sagardoa hitz egiteko, pantailaren beste aldean dugu Latz Michelena Garmendia, Gipuzkoako sagardogileen elkarteko koordinatzailea. Kaixo, Latz? Kaixo. Lehenik eta behin, nondik datorkizu sagardoarekiko zaletasuna? Hoi galdera ona izango da, ez dakit nik uste dut betidan gustatu zaidan produktua dela, probatu nunetik behintzat. Eta, etxean ere beti egin izan dugu sagardoa. Baliteke hortik etortzea, baina, nik uste dut berandu hausiago hasi zela zaletasun hori. Gipuzkoako sagardogileen elkartean, ez dakit noiz sartuko zinen zehazki, baina 1977an sortu zen, duela dexente, eta sagardo naturalak oizten duten 41 sagardotegik osatzen dute gaur egun, baina konta iguzu, zeintzuk dira elkartearen funtsezko eginkizunak? Nik 8 bat urte daramatzat elkartean, eta 8 urte horietan egia esan asko aldatu da bai sagardogintza eta baita sagardogintzak berak dituen erronkak ere. Elkartearen helburu nagusia sagardogilei zerbitzuak eskaintzea da, orotariko zerbitzuak, bai sagarrari, bai sagardoari eta baita sagardotegiari dagozkionean ere. Eta elkartearen eginkizun nagusia momentu honetan, Euskal Sagardoa jatorri deituraren kide geran heinean, sektorearen plan estrategikoa aurrera eramatea. Hoxe izango litzateke laburbilduz. Azken urteetan, Gipuzkoan eta baita Euskal Herri osoan, sagardoaren ibilbidea asko aldatu dela esango zenuke, 8 urtez esan duzu zarela koordinatzaile, aldaketa hau ikusiko zenun? Bai, ikusi eta aktiboki parte hartu aldaketa horretan ere azken finean, lehen sektoreari dagozkion edozein negozio hildotan, izan leike baserritarra, izan leike baratzagintzari dedikatzen zaiona, izan leike ganadua daukana. Garai berri guztietara egokitzea ezinbestekoa bihurtzen da, gainontzean oso zaila delako erronka berri guztiei aurre egitea. Tartean, konsumitzeko, bai konsumitzailearen aldaketa eta baita konsumitzeko moduen aldaketa ere. Orduan, prozesu horretan zehar aktiboki parte hartzea izan da gure helburua. Kasu batzuetan,
aldaketa hori eraginez edo azkartuz, eta beste kasu askotan eragin diren aldaketa horiei aldanta modu estrategikoenean erantzunez. Aipatu duzu, kontsumitzaile eta kontsumitzeko modua aldatu direla. Zer dela eta nola ikusten da aldaketa hau? Bueno, orokorrean esango nuke garai honetan kirolak garrantzia berezia daukala astelehenetik ostiralera, eta gaur egun alkoholaren edo eta otordu oparoen kontsumoa ez dela garai batean egiten zena bezain arin egiten. Gaur egun beste helburu batzuk ditugulako. Eta hori da batik bat aldatu dena. Garai batean ere beste modu batera konsumitzen zen sagardoa, hasieran sagardotegietan, hori da txotxaren jatorria, sagardoak probatzea, eta sagardo horiek probatu eta saltzea. Ondoren elkarte gastronomikoetan, noski jatetxe eta hosteleritzan, eta gaur egun garrantzia berezia du bai hosteleritzak, bereziki sagardoaren kontsumoan hosteleritzak, eta noski sagardotegi denboraldiak eta urte osoan zehar sagardotegi daukaten eskaintza osoak. Sagardora begira, zer moduzko sagardoa ekoizti dute aurtengo sagardogilek? 2023ko sagaruzta oparoa izan da? Bai, 2022arekin alderatuta 2023koa oso oparoa izan da. Dena den ez espero zena bezain handia. Hala ere 6 milioi kilo sagar bildu dira eta 4 milioi litro ekoiztu dira jatorri deituraren barruan. Askotan klima aldaketaz eta temperatura altuez hitz egiten dugu, honek eragina izan du uztan? Seguruenik bai, seguruenik uda lehorrak eragina izan zuen ez zain uzta oparoa jasotzeko. Baina, oraindik garaiz da aldaketa guzti hauek zein eragin izango duten neurtzeko. Dena den, esandakoa hemen euria egin zuen, eta seguruenik beroaldi horiek, urrira arte iraun zuten beroaldi horiek eragin zutena zen uzta azkarrago bukatzea. Sagardogilei dagokionez, sagardogile bakoitzak bere sagar mota ere izango du, eta gainera, geroz eta sagardo mota gehiago daude gurean. Hau nabaria da? Bai, egia esan produktua diversifikatzea edozein sektorerentzat arrakastatsua izango da eta sagardogintzarentzat ere zer esanik ez. Diversifikatzeak esan nahi duena da hainbat produktu, hainbat eremutarako ekoizten direla eta horrek beti merkatua zabaltzen laguntzen du. Eta momentu honetan diversifikazio hori izan daiteke zukuan, izan leike sagardo ekologikoan, variedade bakarrez egindako sagardotan, negurrean ondutako sagardotan, bihurteko sagardotan, apardunetan, badago horreren alkohol graduazio gutxiagoko daukan beste sagardo produktu bat, cider deitzen dioguna, hor badago bai eremu askotara iritsi daitezken produktu asko, eta sagardogilei beraiei ere etorkizuna bermatzen lagunduko dien produktu asko. Produktu asko daudela aipatuta, sagardogileak ere asko direla ere esan duzu. Azpimarragarria da, Gipuzkoako sagardogileen artean, badirela hainbat sari irabazi dituzten sagardogileak, izastegi sagardotegikoak esaterako, hau kalitatearen eta urte askoan egindako lanaren seinale dela uste duzu? Noski, dudik gabe. Sariketa asko daude, herri askok ere beren sariketa propioak izaten dituzte, eta nik usten dut, oraindik ere Euskal Herrian txapelketa kontzeptuak baduela garrantzia. Eta txapelketa horrek balio badu, produktu desberdinak rekonozitzeko, aurrera. Sagardoa aipatu duzu, jatorriz sagardotegietan edaten zela, baina gaur egun sagardotegiez gain, online erosi daiteke, edo taberna edo jatetxe ugaritan eskaini ohi da, saltokitan ere eskura daiteke. Euskal Herritik haratago, mundu osoan zer ere zabalduta dago bertoko sagardoa? Euskal Herrian kontsumitzen dugu batipat bertako sagardoa, eta esportazioa oso txikia da Euskal Herriko sagardoarentzat badago, baina oso kopuru txikian.
Egia da dena den, elkartearen eginkizunetako bat izan dela jatorri deitura sortzearekin batera, bestelako zerbitzu hainbat ere martxan jartzea, tartean digitalizazio. Eta digitalizazioan bi elementu nagusi eskaintzen dizkiegu gure elkartekidei. Batetik online denda, bai gure online dendan beren produktuak txertatzea, baina baita gure online denda ere beren webguneetan txertatzea ere, eta hartara beraiek ere eskaparate bat irabazteko aukera daukate, naiz eta kudeak eta guk erreztu. Eta bestetik erreserba motorra. Erreserba motorra horretan automatikoki 5 euroko aurrerapena edo 10 eurokoak etxearen arabera, ordaindu eta automatikoki mahaia erreserbatzen da sagardotegi batean. Eta bi horiek izan du dira azken urteetan gehien potentziatu ditugun bi elementuak. Eta azken urteetan ere 3. elementu bat txertatu dugu, bisita gidatuak, dastatze gidatuak, irteerak, inguruko baliabideekin produktuak. Ikusten degulako temporadaz gain urte osoan zehar jasotzen dituztela sagardotegiek ere bisitariak. Eta bisitari horiek beste gauza batzuk ere eskatzen dituztela. Orduan, gure eginkizuna izan du da batipat hori antolatzea, eta antolatuta dagoen hori eskuragai jartzea bestero guztiei. Sagardoa eskaintzeko 1000 modu dituzue esan bezala orduan, eta gurera itzuliz, sagardotegitara itzuliz, nolakoa da txotx denboraldia Gipuzkoan? Bueno, azken urtei begira, pandemiaz honea berriro ere mugimendu handian dago sagardotegietan, baina egia da, mugimendu horren gehiengoa larunbata eguerditara laburtzen dela. Larunbata eguerditara bat taldeetan ez, lagun artean, kuadrillak egiten ditugun planak larunbata eguerditan egiten ditugu. Hau ez da temporadari dagokion zeozer isolatua, orokorrean ere planak ere horrela egiten ditugu, larunbatetan egiten ditugu, eta temporada ez da hortikan kanpo gelditzen. Dena den, nabarmen egin dute aurreko urteetan gora ere, ostiral eguerdiek. Eta iluntzeetako kontsumoa, orokorrean jaitsi da, eta sagardotegietan ere ez da lehen bezain, pandemia aurretik bezain handia. Ikusi behar, temporada bukatzean ea zein den balorazio. Balorazioa egin ezin badaiteke ere, esango zenuke egia dela geroz eta jende gehiago hurbiltzen dela sagardotegietara? Egia da jende asko hurbiltzen dela sagardotegietara, eta urte osoan zehar irekita daudenez, mugimendua handia dela. Orain dela urte askoko datuak ez ditugu zehatzak. Azken urteetakoak baditugu, eta azken urteetan bai nabarmen goruntz egiten ari direla pandemiaz geroztik. Pandemian aurretikan, igual datuak hobeak izango zian, baina pixkanaka, urtez urte pandemia aurreko datuetara bueltatzen nahi. Azken berria da Euskal Sagardoa sormarka baten pean biltzeko asmoa. Orain arte, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako sagardoak soilik jasotzen zituen, eta orain Nafarroa eta Ipar Euskal Herria ere batuko dira. Nola baloratzen duzue erabaki hau Gipuzkoako sagardogileen elkartetik? Hau da markatuta geneukan bidea hasiera batean ere, beraz, pixkanaka pausoak ematen ari gerala hasieran nahi gendun hori ere lortzeko. Egia da bide guztiak ez direla erresak, eta hau ez da erresa, baina pausoak eman ditugu, oraingoz behintzat iparraldeko sagardogileekin bateratuta aurkeztuko dugu dokumentazioa, eta behin dokumentazio hori Bruselak onartzen duenean, orduan aukera izango du Nafarroak ere txertatzeko. Ibilbidea izango duzu oraindik egiteke, zein da orduan hurrengo pausoa? Momentu honetan itxoitea, tokatzen zaigu. Jatorri deiturari dagokionean behintzat, itxoitea lan gehiena aurreratuta daukagu, eta dokumentazio hori esan bezala, Laster aurkeztuko dugu Bruselan. 2 ministeritzek orain daukate, eta Laster Bruselan izango da. Orduan, behintzat talde horri dagokionean itxoitea tokatzen da. Eta bitartean lanean segitzea. Albezain beste produktu saltzea, ondo posizionatzea, eta noski kalidadezko produktu bat eta kalidadezko zerbitzu bat eskintzea da sagardotegi. Eta azkenik, baduzu sagardoaz gozatu nahi duenarentzat gomendiorik?
ez dezala denborari galdu. Telefonoa hartu edo webgunera sartu eta egin dezala bere erreserba, edo tabernan dagoenean edo jatetxean dagoenean lasai asko eska dezakela sagardo botila. Azken galdera honekin, iritsi gara elkarrizketaren amaierara, mila esker, Olatz Mitxelena, Gipuzkoako sagardogileen elkarteko koordinatzailea, gurean sagardoaren inguruan hitz egitearren. Eskerrik asko zuei. Besterik ez gure aldetik, hauek izan dira momentuz jaso ditugun albisteak, bestela ere, badakizue, berri gehiagorako sartu 11.eus. Atarian gaurkoan, Akelaiak Olaia Intziarterekin batera eginiko abestiarekin utziko zaituztegu. Bihar arte. Pagasarrin, txindokin eta larunen, baita Gorbeiaren egalean, Ernion edo izen ere. Euskaltelekin estaldurarik zabalena duzu hemen eta hemendik kanpo. Eta orain beste linea bat ere izango duzu doan giga mugagabeekin Euskaltelera aldatzeagatik bakarrik.